Bueno, castinga egiten da klientea bertan balin badago, klienteak eskatzen balin badu. Pelikula baterako personai oso berezi bat behar balin bada, etxeak erakusten dio ze eskaintza dagoen, ze aktore eskaintza dagoen, eta guk egiten dugu castinga, eta gero klienteak aukeratzen du. Baina, ETV-erako edo bertarako balin bada pelikula edo marrazki generalin ez da egiten. Gure hotxe bakarrik, bai, gure hotxe bakarrik, eta gero estiloa, bai. Naiz eta askotan personajearen ahotsaren antzekoa izan, estiloa diferente balin bada, bastante aldendu ikena. Orduan, aldeun neurrira behintzat, iken deu ahotsa gehi estiloa landu. Ba, aktore ospetsuren baten ahotsaren bikoizketaren arduraduna zarete? Bai, baina, bueno, nik daukete memoriekin guaina akordatzeko monengo nintzen. Ez dakit, bai, generalki gaina egiten da, aktore batek beti personaje, edo aktore famatu bat egiten du, baina ez dizut esango nik zein egiten duten. Bai, baina nik usten dut ohituta daudelako erderaz entzutea. Guain, originalak entzungo zituzten, kontuatuko zien euskerako bersioak askoz fielagok diela edo gehiago hurbiltzen diela originalera, erderazkoak baino.